oso egun berezia da, ezta? Ja urteak dira ona merkatuko plazara gerturatzen garela. Bueno, ja ezagutzen dozuez, azitoki topaketak, bai? Baina orain dator eguneko momenturik ez dakit, bai? Zirko eskolako ikasleek egiten duten erakustaldia. Egun hau oso garrantzitsua da, baina ez bakarrik zirkua kalera irtetzen delako, baizik eta behar bereziak dituzten pertsonak zirkua egiten dutenak ikusgarri bihurtzen direla, bai, direlako. Lehenik eta behin nahi nuen eskertu, utzatan, utzulapikoetan, bizun bidez egin dozu ezen aportazio guztiak, ze azkenean hau horretarako egiten dugu, baina zuekin bebai, badaukagu proiektua bultzatzen eta babesten dituen hainbat eragile, eta oso garrantzitsua da guretzako eurek egindako aportazioak, eta horrezagatik euren izenak esango ditut, ze beraiekin lortzen dugulako urte osoko lan hori, bai? Orduan, nik izenak esango ditut, eta zuek egingo dozue futbolean bezala, a ber, badakizue egiten, Bueno, altuago, venga indarrez, bat, bi, hiru. Bale, nik izena esan eta zuek? Bale, Gernikako kulturrentzea! Gernikako udala! Musikako udala! Bizkaiko foru aldundia! Laboral kutxa! Maier! Alakrana! Eroski! Omago txiki! Tuka-tukada batukada! Zirku gintza! Zure alde! Zure esku! Eta nola ez, Txitatoki Urdaibai Zirko Eskola! Ai, negarre egingo dudala, eskerrik asko. Bueno, eta hauek esan da, bakarrik falta zaigu gogoraraztea hau dana dirua biltzeko egiten dugula, eta gero bukatu baino lehen pasatuko ditugu olantxanoak zuek aportazio egin albadozue, pues eskertzen da, bai? Eta ja besterik gabe hasiko gara, ezta? Oso ondo, hasiera emateko, arratsaldeari hasiera emateko, Zornotzatik lanean gogor dabilen artista bikaina, zuekin Naia! Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoie. Mendikate honek lotuta, zure zaurian ireala, ta kantu hau biona. Xoria mugaren bestalde. Jantzia dute doinu dotorez gaztelu gatxe. Testari dute larrumpera ere kantulirainez. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da.
noizbeinka prestatzen dugu zirkua familian, umeak, aitonak, amonak, semeak, ilobak, bilobak, danak etortial izateko zirkua egiten. Eta holan jaio zen, pues datorren familia berezi hau. Zuekin, Noe, Oskar, Iratei, Aliz, Hernan eta Ane, txalak! Eta malen. Oso ondo, bueno, ederto primeran ze, gustatzen ari zaizue? Bai. Bueno, eta orain, momentu ederra da guretzako, ze beti nahi dugu erakarri Gernikara gonbidatuak, bai. Eta aurton, iaz egon ziren bai, baina aurton gehiago etorri dira, Barakaldon artista pilo bat dago, eta han, pues, zirko eskola bai badago. Ze gehiago kontatuko dizuet? Pues, beraiek direla, Oiane eta Leire, eta datozela Zirko Domoa, zirko eskolatik, Barakaldo!
Bueno, ze polita, Mil esker zirkodomoari egin digutenagatik sorpresa gehiago ekarri dute, baina bebai gaur gugaz egotearren, hemen Gerniken. Aizue, urrengo artista Gautegi Zarteagatik dator, gugaz ja egonda hainbat urtez, baina egunero igertzen da berak egindako lana. Ezagutu nahi duzue? Pilotak hartzen ditut, ui. Hortze, eta zuekin Alain! Excuse me. Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tipitapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, txau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, Beroa, oraingoa, gerokoa. Oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea. Super Alain, txaloak! Bueno, eta nerabezaroan oberena da odeietan egotea, baina odeietara heltzeko batzutan zirkotik pasatu behar gara, ezta? Txalo txaparra da Begorentzat. Bego da aerioseko irakaslea, baina gaur dago hori laguntzaile bezala. Bueno, egia da. Eskertu nahi diet bihotz-bihotzez gaur gugaz egon diren guraso, irakasle, ikasle eta pertsona guztiein laguntzen egon direnak, ze zuek barik ezin dugu hau egin. Holanda, mil esker benetan. Ikasleak esan dut, bai, Izar eta Noa, txalo txaparra da, egon dira goiz osoan, hor, jotake, lanean. Aizue, bueno, odeietara joateko ez dago hobeagorik, akrobazia egitea baino, ez da, salto pillo bat egiten dozue. Eta hori ezer baino beto dakite, Urdaz eta Danel, txaloak!
Bueno, ez dakit zelan izartuko ditugun orain. Txalak, Urdaz eta Danel! Oso ondo. Bueno, ikusten dozuen bezala, zirkua adin guztietako pertsonentzat dala, bai? Era guztietako pertsonak egin aldute zirkua. Zer gertatzen... Para todos he dicho sí. ¿Qué le pasa, señora? ¿Qué le pasa? ¿Todos? Sí. ¿No, cariño? Pues vamos a probar. ¿Qué? A ver. Que vamos a probar. Si aquí Vengan, tenemos- vengan. ¿Qué les pasa? Espera, a probar. Hola, guapas. Perdona, Perdona, cariño. ¿Qué? ¿Aprobar? ¿Cómo aprobar? Que vienen a probar. ¿Qué? No sé qué dicen. Dices que hay que calentar un poquito. Hay que calentar, sí, hay que calentar. Pero así estáis. Están, perdón. A ver, espera que caliento. ¿Ha dicho que para todo?
but life still goes on. I can't get used to living without you by my side. But life still goes on. I can't get used to living without you by my side. I don't want to live alone. Hey, God knows, got to make it my own. So baby, can't you see? Bueno, ¿ya se han quedado ustedes a gusto? Espera, que vamos a decir una cosa. Si nosotras hemos podido... Espera, perdón, es que no estamos acostumbrados. Si nosotras hemos podido, aquí puede todo el mundo, ¿verdad? Pues yo creo que sí, somos nonagenarias. Y ahora nos vamos a por un mantecao a lo mago chiqui. Bueno, si hay chacolí, unos chacolises. Pues a por unos chacolises. Gracias. Hasta luego, gente. Gracias. Oye, ¿no sabéis el subidón que da esto? Es que como una chica de 20. ¡Hala! En Chitatoki. Tenéis que entrar en la página web de Chitatoki para apuntarse. ¡Txalo txaparrada! Bueno, eta hauek izan dira, 30 urte baino gehiagoko taldea, bai? Guk gure buruari, taldeari txotxonetak deitzen diogu, beraz, txalo bat txotxonetentzat! Bale, eta Barakaldon, zirko eskola dagoela esan dugu, baina artista pilo bat ere, eta bat
batzuk ezagutu dituzue ja, baina beste batzuk orain datoz, eta beraiek dira Zirko Domotik Naia eta Jon, txalak!
Zirko Domotik Naiala eta Jon, bueno, ze sortea daukagun, eskerrik asko Naiala, Jon, Oiane eta Leire, baina Mikel berbetan dago ez diten txungo, baina Mikel, superguai da zu hain gertu izatea. Mil esker, txalo zaparra da. Mikel Pikaza, Zirko Domoaren zuzendaria. Bueno, oin momentu itxusia etorri da, zeo zer falta zaigu, numero bat falta zaigu, baina oin da momentua, hori, eskuak poltsora botatzeko eta behintzat txampon batzuk utxulapikora botatzea. Egiten dana lo de pasar la gorra hori beste leku batzuetan, non daude gure txanoak dauzkaten txanoak, badaude pasatzen hortik, askatu ditugu txanoak, nahi badozu ez txamponak ipini, eskertuko da. Bueno, eta gogoratu gero daukagula bingo musikatua, Bueno, azkenengo numeroa ikusi nahi duzue? Bai? Bueno, badau prest, danok atzera, mesedez, atzera. Keko. Bueno, Elker, prest zaude? Zuekin morgatik etorria, Elker! You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, and if you fall, get up, Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. To shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, when you get down, get up, Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, sangalewa, anawa, Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. I'm well on my journey, biggie, biggie mama, 1 A to Z. My sister's all on my journey, biggie, biggie mama, from east to west. My tea, waka, waka, my waka, waka, my Sangin' since summer, Zimbabwe, 'cause this is Africa. This time for Africa. Jungle, jungle, Samina, mina, sangalewa, anawa, jungle, jungle, Samina, mina, sangalewa, anawa, this time for Africa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa.
Bueno, Elker, agurtu egin duzu. Agur, no. Txalo txaparra da Elkerrentzat. Eta aizue, mila esker, espero dugu ondo pasatu izana, eta hurrengora arte. A ver, señoras, que estamos grabando, que estamos en directo, saluden, saluden. Zirkua denentzako da, guk albadogu zuek bebai, bale? Bai, bai, bai! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.